Ba, orokorrian hemen Euskal Herriko paisajeak izaten dira gehienak, ez? Ni oi hartzen aldi emi izin naiz, ba, pentsatzen dut, ba, gehienak handikan izan diala. Bina hori bai, gustatzen zait asko jutia Naparrako herri berara, eta Pirineotara ere bai, oso gustatzen jutenaz. Dira denak paisajeak eta puntu surrealista batekin, ez? Ikusten dut baita ere umorea daukala. Sinking like stones on the before. Zuk ikusten dezun momentotikan kuadroan atetzen denako, ba, ez dakit nola esan, filtro bat bezala daukazu, ez? Koloreak izugarri gustatzen zaizkit, batzutan harrituta gelditzen naiz eta bera izaten dio, baina nola atera ezu kolorea, ez?